Jende asko biltzen zen Jesusi entzuteko. Orduak ematen zituzten hari entzuten. Ama, gozen naiz, esan zion mutiko batek bere amari. Bai, nire ere bai, erantzun zion amak. Eta ez daukagu jateko ezer. Denak goze ziren. Berandutu zenean, Jesusek 12 lagunei esan zien. Eman jende horri jaten. Baina nola erantzun zioten lagunek? Orduan, mutiko batek esan zion Jesusi, 5 ogi eta 2 arrain dauzkat. Nahi badituzu, hartu. Jesusek ogia eta arrainak hartu zituen, eta otoitz egin zuen. Jainko jauna, eskerrak janari honekaitik. Ondoren, jendearen artean partekatu zuen esanez, jain nahi duzuen guztia, eta hori egin zuten. Egin nazazu bakearen zerbitzari. Gorroto denean sor dezadan maitasun. Irain denean sor dezadan barkamen. Bihotz banatzen denean sor dezadan batasun. Erru denean sor dezadan egi. Zalantza denean sor dezadan fede. Etxipen denean sor dezadan itxaropen. Ilun denean sor dezadan argi. Tristura denean sor dezadan pozaldi. Nire